Hacemos. Importante. Entzuten da, ez? Bueno, arratsaldeon, ongi etorri, ekitaldi honetara etorri zareten guztioi, Manuel. baita ordenagailuaren bestaldean zaudeten hori ere. Manuel. Kendu bez. Ai, azken. Hobeto bai. Bueno, dakizuen bezala, Juan Mari Torrealdairen egunkaria, gizarte zibilaren arrakasta liburuari buruz, hitz egitera etorri gara. Gu biloi, Juan Mari Larrarteri eta biloi egokitu zaigu ona egotzia, baina, ni funtzian Juan Mariri konpainia eta etorri naiz. Sarrera bat eta galdera batzuk eginez elkarrizketan laguntzera, ze liburu honen tripak inor baino hobeto Juan Marik ezagutzen ditu, dakizuen bezala berari enkargatu baizion beste Juan Marik Torrealdaik bukatu gabe utzitako lana bukatzeko konturatu zenean, jabetu zenean aski demora ez zuela izango oso aurreratuta zekan lan hau bukatzeko. Ni hitzaurrea egitea mugatu naiz, Juan Marik berak, Torrealdaik berarekin izan nuen azkenengo elkarrezketan hala eskatu zidan, bai itxesan ion, eta noski horre handia izan da hitza betetzia eta hitzaurre hau egitea. Bueno, 8 orrialde dira, 300 orrialdeko liburu batean, beraz, proportzio hortan dagokidan demora hartuko dut, sarreratxo hau egiteko. Hitzaurrean argazki bat aipatzen dut, 1900 eta 1980ko argazki bat da, prentsaurreko bat, maiaren erdian Martin Ugalde dago, eta ezker eskubi dauzka Josemi Zumalabe eta Juan Mari Torrealdai. Mikroan agertzen den logoagatik, dakigu Bilboko Erzila hotelean daudela, eta mailan pankartan edo oialean irakurri daiteke zertan ari diren egunkaria sortzen. Argazkia urtearen hasiera xamarrekoa da, nik uste da berrikoa dela, eta proiektua ari dira aurkezten Bilboko Erzila hotelean. Egunkaria beraz, etzen sortu, hilabete asko falta zitzaizkigun, egunkaria sortzeko, baina martxan ginen, eta prentsaurreko hori publikoki hasiera bat bezala zen. Baina ordurako batzuk hasiak ziren, esaten egunkaria sortzen, etzela egunkaria sortzenekoek esaten zutena. Egunkaria sortzen zela Ezker Abertzalearen menpeko ekimen bat. Baina argazki horrek besterik zioen. Martin Ugaldek konektatze gintuen gerra osteko abertzaletasunarekin eta bereziki euskaltzaletasunarekin. Venezuelan ibilia zen Jose Antonio Agirrerekin, gero Leizaolaren Erbesteko gobernuan parte hartu zuen, Garaikotxearen lehenengo gobernuan ere bai, Deian egon zen, garai hartarako Eusko Alkartasunan zegoen. Josemi Zumalabek beste mundu batekin konektatze gintuen, euskalgintzaren eremuaren barruan, zango genduke beste mutur batean zegoela, argia talde gazte eta borrokalari xamarreko idarietakoa zen,
instituzioekin harreman gatazkatzu xamarra zuen taldea zen, eta ez instituzioekin bakarrik, euskalgintzaren barruan ere baziren, halako gora berak. Eta Juan Mari Torrealdaik, nola baita esateko, bilen artean bezala zegoen, zentzu horretan, jakin aldizkariko zuzendaria izanik, elkar zabaltzen, eta pixka bat mundu horren ingurua zegoen euskalgintzaren sektorearekin konektatzen gintun, argia baino irudi moderatuagoa zuena, instituzioekin elkarman harreman emankorragoa zuena, eta beraz, argazki horrek hori irakusten zuen, eta bera ordurako egunkaria sortzen beste zerbait zela, sektore politiko jakin baten menpe zegoen ekimena zela, zegoenei argazki hori edo argazki horrek esan nahi zuena ez zitzaien gustagarri egin. Horregatik esaten dut hitzaurrean, argazki horrek urrea balio duela. Eta horregatik saiatu ziren batzuk, hasiera-hasieratik argazki horren esanahia gezurtatzen edo argazki horrek esan nahi zuena desitxuratzen. Esanez, argazki horretan agertzen zirenetako batzuk, bereziki Torrealdai eta Martin Ugalde, lastozkoak zirela, tonto utilak zirela, beste batzun txotxongiloak zirela. Juan Marintzat, azkenean, hasieran ere bai, baina bereziki itxiera eta gero, obsesioa bihurtu zen horri erantzutea. Hori etzela horrela adieraztea. Eta liburu hau irakurtzen duzuenean, irakurtzen ari zaretela, nik uste dut, Borrialde bakoitzaren atzian, lerro bakoitzaren oinarrian hori ikusiko dezuela, hori sumatuko dezuela, Juan Mariren ahotsa sumatuko duzuela esanez, gu euskalgintzatik gentozen, eta euskalgintzatik aritu ginen, gu independenteak jaio ginen, eta independente jokatu genuen, ez ginen inoren menpeko, eta guk erabakitzen genuen. Ez aldarri bezala bakarrik, Juan Mariren estiloari oso leial, dokumentuz, datuz, informazioz gainezka erakusten baitu hori, ez da aldarri uz bat. Informazio mendi batekin dator hori adieraztera. Liburua ez da hori bakarrik, askoz gehiago ere kontatzen du, askoz gehiago ere bada, baina hori kontatzea Juan Mari Larrarteri dagokio. Juan Mari Larrarte, bi Juan Marirekin, bilei Juan Mari deitzen ohitu nagoenez, nahaztuko naiz, baina Juan Mari Larrarte, 1989an, etorri zitzaigun egunkarira, lanera, aekatik, kudeak eta arlora, pixkat redakzioan gemintza bitartian, eraikuntzaren beste aldian zegoen, orduan Iñaki Uria zen, kontseilari ordezkaria, eta haren aldamenean edo gabinete buru hasi zen Juan Mari Larrarte, egunkaria itxi zigutenean ardura hori zuen, egunkaria itxi osteko egun latz haietan egunkariko langileon ahotsa edo ahots nagusietako bat bihurtu zen, gogoratuko duzuenez, berria sortzeko prozesuaren ere motorretako bat izan zen, eta berria sortu eta hasi zenean, enpresako ardura nagusi hartu zuen kontseilari ordezkari gisa, 2015 arte, elkarrera joan zen arte. Gainera, 2014tik Jakineko kontseilu editorialeko kidea da, Jakin fundazioko patronatuko kide ere bai, eta egunkaria, berria, Jakin, elkar, bueltan, Juan Mari Torrealdairekin
harremana estutzen joan da, ni uste, azken garaian oso harreman estua eta konfiantza handia eukitzeraino, eta horren emaitza da Juan Marik hasi zuen eta Juan Marik bukatu duen liburu hau. Zuria da hitza. Eskerrik asko, Imanol. Azteko esan behar dut, pixkat, raro eta guzti sentitzen lehizela hemen, ez? Nere ez da liburu batei buruz, nere abalitz bezala hitz egin behar honetan. Hilabete hauetan, liburu honi eustea alde batetik lana izan da, lan zama izan da, baina beste alde batetik ohore handia ere bai. Esan nahi dut, Juan Marik Torraldai bezalako persona batek olako konfiantza egitea ez da konfiantza makala. Eta hori ere, bada nor posteko modukoa, ez? Orduan, talai honetatik hitz egingo dugu gaur hemen. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, gaurko saiora etortzeagatik. Eta nire aurkezpena, pixkat, hiru partetan edo bereixiko dut. Alde batetik, esplikatuko izuet prozesua nola egin dugun, oza, nola hasi nintzen, nola hurbildu nintzen liburu honetara, nola jungen prozesua hau egiten. Bigarrenean, pixkat, Juan Marik ze posiziotatik idatzi nahi izan zuen liburu hau. Berak azkeneko, gero kontatuko dugu, baina hor sarrera bat egiten du liburuan, eta liburu sarrera horretan ematen dituen hiru ideia oso importanteak dira, pixkat gero ulertzeko liburua, eta azkenik kontatuko izuet, liburuak zer kontatzen duen modu laburrean. 300 piko orrialde ditu, beraz, labur egin behar daukagu, ez balin badugu gau pasa egin nahi. Imanolek esan duen bezala, Juan Marik Torraldaik azkeneko urteetan liburu honekin orduak eta orduak eman zaituen. Aurretik ere buruan zuen, liburu honi ekitea, baina nik uste 2015-etik aurrea ekin ziola benetan ja idazteari eta liburu osatzen hasteari. 2020ko udaberrin, hau da iaz, momentu batean Juan Marik aiasi zigun gauza asko aurreratuta zaukala, baina zailtasuna zitula aurrera egiteko. Ordurako gaixotasunak aurrera egiten zion, bera makatsa marzabalin, bolara txarra pasatzen ari zan, eta esate zeguna esan, laguntza behar zuela. Eta berak hasieren esan zuen, orain arte idatzi eta gauza asko dauzkat, eta beharko nuke laguntza guzti hori txukundu, ordenatu eta jarraitu alizateko liburuarekin. Horrela eskatu zian, lagunduko alnion horretan, eta hasi ginen biok pixka bat lan horrekin, ez? Momentu horretan, Juan Marik pasazizkian, horri pila bat idatzita, eta horri horiek zian, liburu hartze baldin baduzue, liburuko aurkibideko izenburu bakoitza, nola bete esateko, artikulu bat bezala edo idatzita zegoen. Oda, Juan Marik oso argi zaukan zertaz idatzi nahi zuen, orduan hartze zuen gai hori eta gai horren inguruan idazten zuen. Gero kapitulu bat izango zena. Eta horrekin batera, Juan Marik berak pasazigun aurkibide proposamen bat. Hau da, etzan bakarrik testuak idatzita zituela, baizik eta baita ere pentsatuta zaukan testu horiek ze ordenetan eta liburua zenolako tajuera izan bar zuen. Guzti horiek eskuan hartuta, lehenengo begiratu eman da, hasi ginen Juan Marik eta biok tarteka, beak altzuenian, tarteka elkartzen ginen, eta pixkat, liburuaren gainen hitz egiten, irakurtzen, ikusten pixkat nola eutsi behar genion. Ez genuen denbora asko izan justu horretarakoz, gutxi gora bera ikainaldea ekingo genion horri, astean behin edo elkartzeko asmoarekin, eta uztailaren bukaeran ja, azkeneko ni jo nizanean beraren gana, berarekin lan saio bat egitea, esan zian ez gaur ez deu saiorik egingo, eta gehiago ez deu saiorik egingo, nahi esan diateia egun batzu baino zaizkiala geratzen, eta hemendik aurra, zu bukatu beharko zu, edo ik bukatu beharko dek. Ik hitz egiten gai genuen gure urtean. Eta horrela etorri zan, ez? Juan Marik izan duzan, eta ondoren eutsi genion liburuari. Esan dudan bezala, liburua oso definituta zegoen ordurako. Segurazki, Juan Marik beak jarraitu izan balu liburuarekin, agian hainbat pasarte, berritu, osatu, eta landuko zituen. Baina, ja eginda zuenak, berak hasieran zuen, buruan zuen idei hori, nahiko garatua zuen, ez? Eta,
guzti hori egin dauna izan da, pixkat, ordenatu, berak markatutako aurkibide horren arabera, eta testuak jun orrazten. Orrazketa horrek zer esan nahi du, orrazketa horrek esan nahi du batez ere, gauza asko zaudela batean eta bestean esan da, batean eta bestean kontatuta, eta orduan, pixkat, laburtu egin bertziarela oso errepikako horrez ez egiteko. Batzutan agian, oraindik gauza batzuk errepikatzen dira liburuan zehar, baina, bueno, gure alegina izan da baita ere, alik eta fidelenak izatea bere testuarekin, ez? Eta azkenian, ez zegoen bera, galdetzeko, zer egingo dugu honekin, orduan, guk geuk erabaki behar genuen nondin oroa jo, eta agian, bueno, batzutan errepikapen batzuk somatuko dituzue, hori gure ezgaitasunaren ardura izan daiteke. Bueno, hori pixkat prozesua, eta prozesu honek, bueno, eman digu azkenian denbora luze, Juan Marik pasaden urteko uztailean hiltzan, eta orain egin liburu aurkezten, bere denbora hartu duelako, eta guk ere, egunak ezin genizkiolako horri dedikatu. Hori kontatuta, zergatik zen pixkat liburuan. Aipatu dudan, azkeneko Juan Marik esan zenean liburu hauek bukatu beharko dek, egun hartan, beak ida batzuk zituen oso argi, eta esatezu, nik nahiko neuke gauza batzuk oso argi geratzea, eta esan nion, azkeneko saioak baldin badia, oaintxe da momentu hori egiteko. Eta orduan, aprobetxatu genuen, arratsalde ura, saio ura aprobetxatu genuen, pixkat Juan Marik nahi zituen idei horiek biltzeko. Eta idei horiek bilduta, paperean jarri genituen, eta Juan Marik berak irakurri zituen, eta ontzat eman zuen, eta hori da liburuaren sarrera. Liburuaren sarrera, esaten duguna, sarrera edo nire azken hitzak liburu honetarako. Eta hortik hiru ideia azpimarratu nahiko nintuzke. Batetik, liburuaren tesi nagusia dena. Eta izenburura ekarri duguna. Egunkaria gizarte zibilaren arrakasta, edo egunkaria euskalgintzaren arrakasta izan zela. Imanolek aipatu du, zein zan Juan Mariren obsesio hietako bat, eta hori horrela da. Azken batean, ez itxieraren ondoren bakarrik, egunkaria sortzen den momentutik, ibili behar izan zuten, azaltzen, defendatzen, demostratzen, egunkaria etzala etak sortutakoa, egunkaria argian hasi zala, argiak egin mantzuela lehengo urratxe esateko euskarazko egunkari bat sortu behar dugu, eta argiak euskalgintzara dei egin zuela, eta euskalgintzan antolatu zala egunkaria sortzen proiektu honi ekin alizateko. Hori, hasiera-hasieratik esan behar izan zuten, behin eta berriz ukatzen zioten, eta itxeraren ondoren, deno dakigun bezala, ari gehiago ukatu zitzaion orduan, horrek pisu handia du liburuan, ez? Berak, sarrera horretan esaten du, nire iritziz, egunkaria oso proiektu baliotsu izan da. Euskararentzat eta bereziki euskalgintzarentzat. Egunkaria euskalgintzaren arrakasta izan zen, nire ustez. Eta oso ondo erakusten du euskalgintza zibilaren funtzioa eta ekarpena. Alde batetik, Juan Marik argi utzi nahi du, beraz, esaten egin, euskalgintzatik sortutako proiektu bat dela. Ez dela etaren proiektu bat. Baina beste alde batetik, baita ere, bigarren idea bat eman nahi digu honetan. Eta da, euskalgintzak, gizarte zibilak, baduela indar gauzak egiteko, eta gauzak aurrera ateratzeko. Kontra indar handiak izan arren, momentu horretan, ez dezagun astu, 1990 proiektu hau martxan jartzen danean, EAJ-tik etzala begionesiak hartu, Eusko Jaurlaritzak beste proiektu bat, proiektu instituzional esaten dioguna, abian jartzeko intentzioa izan zuela, edo saio bat egin zuela, lehenengo urtetan diru laguntzarik ez zitzaiola eman, egunkariari, guzti hori bizitzu zen, baina hala ere, euskalgintzak eutxe egin zion proiektuari, eta gauzatu egin zuen. Beraz, nik uste, Juan Marik liburu honetan hori ere erakutsi nahi duela. Erakutsi nahi duela herri ekimenak izan dezaken indarra. Eta guzti horretan, indarra handia eginez, euskalgintzaren, euskal kulturgintzaren independentzia da. Osea, euskal kultura eta euskalgintza buru jabeak dira, bereiek egiten dute beren burua, eta bereiek erabakitzen dute zer egin nahi duten. Ez dira inoren txontxongilo. Idoi oso importantea da. Bigarren bat da, hemen kontatzen da egunkariaren historia bat. Liburuan kontatzen zaigu, 1980an sortu zenetik itxi bitarte eta ondorengo epaiketa bitarte egindako ibilbidea. Baina Juan Marik
liburuan hasierako sarrera hortan, esaten digu, hau ez da egunkariaren historia maiuskulas idatzita. Beak esaten du, bi arrazoirengatik ezin dela momentu honetan, edo ezin dula berak egunkariaren historia izkilarriz idatzi. Alde batetik, oso gertu dagoelako. Oso denbora gutxi basa da, eta oraindik garaizegi da historia idatzi ahal izateko. Eta beste alde batetik, lehenengo personan idazten duelako beak, eta bere bizipenetan oinarritzen delako. Bai? Honela dio, ez irakurle, ez zaude historia liburu baten aurrean. Goizegi da hori idazteko. Gertuegi dugu oraindik, distantzia nahikorik ez dugu, eta are gutxiago barrutik ikusi genuenok. Liburu hau saio moduan idatzi dut. Gertaerak kontatuko ditut, eta dokumentatu egingo ditut. Nire bizipienetan oinarrituta esplikatuko dut egunkaria zer izan zen. Eta haren garai garrantzitsuenak kontatuko ditut. Horien gainean nire gogoeta propioak eginez. Nola bizi izan nituen, nola ikusten nituen, eta gaur egunetik begiratuta zer irakurketa egiten dudan. Bai? Ikusten zu, Jomarik, pixkat, historia egile izaera hori edo kendu nahi dio, eta esaten du, nire bizipenetetik kontatuta dago guzti hau. Baina horrekin dator, berak eman nahi duen hirugarren ideia, eta esaten du, nire bizipena dia, baina ez deskuidatu, gauza hauek gertatu egintzian. Joamarik esaten duera berean, nire ikuspegitik kontatzen dut, baina hemen gertatu dianak, egitate batzuk dia, eta horiek gertatu egintzian. Eta gertaera horiek hor daude, eta gertaera horiek dokumentatutu daude, eta gertaera horien gainean egindako irakurketa izango da nerea. Gertatutakoaren egitatea ezin da aldatu, dio Joamarik berak. Hori hor geratuko da, eta bada nire interesa hori ezagutu dadin. Gertaerak gertaera dira, eta horiek hor daude. Gertaeren gainean egingo den interpretazio berriz norberarena da, eta liburu honetakoa nirea, Joamarik Torrealdairena. Orduan, ikusten zuen pixkat, berak hartzen duen posizioa zein dan, eta liburuaren hasieratik iragartzen digu, nondik idatzita dagoen liburu hau. Liburuan sartu aurretik, liburua esplikatzen sartu aurretik, bada, behin baino gehiotan ikusiko duzuen kontu bat liburuan, eta da bere apunten falta. Hau da, Joamari bin eta berriz kejatzen da, oharrak bazituela zerbaiten gainean, baina ez dituela topatzen. Eta hor, beak egiten duen gogoeta da, ez dakit, edo Guardia Zibilak eman zituenean eta bueltatutakoan dena desordenatuta ekarri zidatenez, desorden horren barruan nik ezin ditudan ja topatu, edo ez dakit ez dizkidaten denak bueltatu. Orduan, pixkat, kezka hori, pena hori, ezin egon hori, bizi itxu izan zuela bukaera arte Joamarik. Oseak, nolapait, zerbait falta zitzaiola eta zerbait kendu zioten kezka hori edo ezin egon hori ez. Eta Joamarik zerbait baldin mazari ikerlaria zen, beraz, hori ikerlari batentzat drama handia da. Ikustea, bere ezinbesteko tresnak falta zizkiela kendu egin zizkiotela neurri handi batean. Hau beraz, pixka bat, Joamarik egiten digun sarrera eta Joamarik nola kokatzen gaituen liburuaren aurrean. Bueno, hemendik aurrera zer kontatzen digu liburuak. Liburua 8 kapitulutan antolatuta dago, aurretik dator, Imarolak aipatu duen bere hitzaurrea, Joamariren sarrera eta nik neuk egin diodan sarrera txiki bat, eta ondoren 8 kapitulu datoz. 8 kapitulu horiek nik 4 ataletan edo banatuko nituzke. Alde batetik, lehenengo 2 kapituluak. Eta lehenengo 2 kapituluak, esango genuke, nolapait, kokapen kapituluak direla. Kokatu egiten du egunkaria, edo egunkariaren sorrera. Alde batetik, beak hasieratik esaten du, euskarazko egunkari baten nahia, etzan izan, 1980tik aurrera sortu zen kezka edo interes edo nahi bat. Hau, atzetik zetorren kontu bada. Orduan, lehenengo kapitulu horretan, ibilbide bat egiten digu, berak esaten du, ibilbide hori egiten duela batez ere beste batzuek egindako lanean oinarrituta, nola, 20. mendearen hasieratik zenbat aldiz agertu dan bata edo beste, esanez, euskarazko egunkari bat beharko genuke. Eta egon dia proiektu batzuk, eta izan dia aukera batzuk,
zapustu izan direnak, aukera bakarra gauzatu izan zana egunaren kasu izango litzake 36ko gerraren garaian, aukerak izan dira eta horiek dokumentatu eta bildu ditu lehenengo parte batean. Kokapen horrekin jarraituaz, bigarren irakurketa bat egiten du nolabait, egunkaria sortu aurreko aldian, batez ere esango nuke, Franco ondorengo transizio esaten zaion garai horretan izandako mugimenduen inguruan, nola sortzen dian euskarazko aldizkariak, ze berriro indartzen dan euskarazko egunkari baten aldeko aldarria, ze urratsak egiten dian adibidez, egin eta deia sortzen dianean euskara eta gazteleraz biak txertatzeko egunkari horietan, baina nola euskara galduta ateatzen dan, lehi hortatik, eguna eta hemen izan zian astegunkari haien ibilbidea, pixkat, ibilbideo guztioi kontatzen digu, iristeko, nolapait, 80. hamarkadaren bukaeran, eta kokatzeko argian. Eta kokatzeko argiak, erabaki, ondoren egunkari ekarriko duen, erabakia hartzen. Horrekin batera, sarrerako kapitulu hauetan, bigarren kapituluan nahi zuzen, kokatzen gaitu momentu soziopolitikoan. Eta kokatzen gaitu momentu soziopolitiko hortan pixka bat euskalgintzatik edo euskal kulturgintzatik begiratuta. Nolapait horra aipatzen diguna da, garai honetan, transizio garai horretan sortzen dira erakunde autonomikoak, sortzen dira beste Eusko Jaurlaritza, eta horrek dakartza aldaketak. Ordura arte nolapait gizarte zibilaren, herri ekimenaren esku egonda euskararen alde, euskal kulturgintzaren alde egindako bidea, eta orain ja instituzio publikoak daude. Eta hor sortzen dan nolapaiteko etena eta ezin ulertua momentu askotan herri erakunde eta gizarte erakundeen artean, herri ekimenaren artean. Orduan, pixkat gogoratzen diguko garai hori eta horrek lagunduko digu, kapitulu horrek neurri handi batean laguntzen digu ondoren etorriko dena ulertzen. Ze giro horrek esplikatzen ditu ondoren kontatuko dian gauza asko eta asko. Hirugarren eta laugarren kapituluak dira, hain zuzen ere, egunkariaren historia bere osoan kontatzen dutenak, eta dira kapituluik zabalenak ere. Esan dugun bezala, Joamarik argian kokatzen du egunkaria sortzeko erabakia, pixkat esplikatzen digu argian zegoago eta egin zuten eta nola erabaki zuten euskarazko egunkari baten alde egiteko momentua da, edo zirt edo zart aurre egin behar dugu. Baina era berean argiak ere ikusten du bere indarrekin ez du nahikoa horrelako ekimen bati eusteko. Eta orduan euskalgintzan nolabait zabaltzen da gogo hori, nahi hori, eta hortik sortzen da egunkaria sortzen. Orduan, bi kapitulu horietan nolabait egunkaria sortzen abiatzen denetik, 2003an egunkaria ixten duten arteko urte guztiak kontatzen zaizkigu. Lehenengo urteak oso xe kontatuta daude, bai egunkaria sortzen prozesua bera. Ematen dira parte hartu zutenen guztien izenak. Egunkaria sortzen egin zituen bilerak nun noiz izan zian, askotan kontatuta dago baita ere aktazenek egin zuen. Oso xe kontatuta daude. Egunkaria martxan jarri eta lehenengo urteak ere bai. Lehenengo urteetako ezintasunak, aurrean dauka egunkariak aurrean dauka Eusko Jaurlaritza bat onartzen ez duena eta diru laguntzarik ematen ez duena, eta proiektuak aurrera egiteko dituen zailtasun horiek. Eta hor bereziki kontatzen da nolabait prozesu guzti horretan nola juntzan egunkaria lantzen eta aleginak egiten behin eta berriz Eusko Jaurlaritzak onartzen zen egunkaria beste edozein euskal produktu bezala bere diru laguntzetako. Orduan, ze aleginak egin izan behar zituzten batea eta bestea, eta ze prozesu gauzatu zuten azkenean Joseba Arregirekin lehenengo hitzarmena sinatu zen arte, EBBren esku hartzea tarteko zela. Eta parte hori oso xe kontatuta daude, oso xe dago kontatuta. Detaile askorekin, Joamarik berak bileretara ematen zituzten apunte askoren berri emanaz, oso
Nahi behintzat oso parte interesantea egin zait alde horretatik. Igual, segureski dalako barruan batez ere, barruan ibili zirenek gehien ezagutzen zutenak, eta kanpotik guk norabait ikusten genuena edo entzuten genuena zen soinua, ez? Osea, bata besteari egiten zizkion edo esate zizkionak medioetan, baina barruan ze gertatzen ez genekien, eta pixkat Juan-Marik liburu honetan hurbiltzen gaitu horretara. Hortik aurrera, Juan-Marik egiten duena batxkat garapena kontatzen du, baina garapena kontatzen du bere ustez gauza importantea direnetan. Bigarren hitzarmen bate ongo da Mari Carmen Garmendiarekin, eta horren aurrerako bidea ere kontatzen diguna ikoxe, eta gero pixkat garapen horretan izandako bidea. Nola zenbat, badau kapitulu bat adibidez esaten dena, hazkundea baraka, eta horrelako zerbait, eta horren egiten du, zenbat ale saltzen hasi zian, zenbat arpide dunekin, eta pixkat urtez urte hori nola juntzan haunditzen eta nola juntzan garatzen. Horrelako ibilbide guztia egiten zaigu. Eta gero kontatzen dizkigu pixkat bertan, editorial kontseilua zertara kontolatu zen, nola funtzionatzen zuen, zertan asmatu zuten eta zertan ez zuten asmatu, lehenengo zuzendarien bila nola ibili zen eta azkenian nola aukeratu zuten, bigarren zuzendaria, edo bigarren ez hirugarrena, Martxeloren hautaketa prozesua nola izan zuten, pixkatuko ez guzti horietan detailatzen ditu. Eta detailatzen ditu neurri duen batean, Juan-Mari izan zalako beti, persona bat, bere ekimen guzti horiek dokumentatzen zituen. Juan-Marik apunteak hartzen zituen, baita berarekin bazkaltza juten bazinean ere. Beti eukiko zuen libreta bat aldamenean apunteak hartzeko. Apunteak beti hartzen zituen. Orduan, pixkat, beak, oidena, edo hoietatik abiatuta, kontakita askotan oso xeak egin ditu. Eta, guzti horrekin iristen da nolabait bukaera arte. Hemen badago puntu bat, Juan-Marik liburuan esaten du, beak 2000 urtean ikusi zuela egunkaria sendotuta. Eta esan zuela, proiektu hau ja badoa. Honek ja egin du bidea, ja hartu du bere sendotasuna, eta ja ondo gaude. 2000 urtean, 10 urte pasa ondoren, sentitu zuen ja, egin deu, eta aurrera guaz. Zoritxarrez, handik 3 urtetara, batzuk erabaki zuten gehiegi egin zutela eta hori eten beharra zegoela. Eta hori da, 5. eta 6. kapituluetan pixkat azalduko diguna edo kontatuko diguna. Itxiera eta itxieraren ondokoak. 5. kapitulua batez ere, hasten da pixkat itxierarekin, eta kontatzen du itxieraren, horretan ez da gehiegi, ez du gehiegi sakontzen egia esan, itxiera nola izan zen, eta momentu haiek eta bar, kontatzen ditu gauza batzuk baina, ez da gehiegi, ez du gehiegi sakontzen. Berak interes gaia dauka itxieraren inguru honetan, ikus dezagun, zertan oinarritu zuten itxiera hori. Egunkariaren operazioaren aurretik, ondoren ikusitako duko jaso, ezagutu alizatzen dokumentazioaren arabera, beste operazio bat izan zuen Guardia Zibilak eskuartean, Operazion Libro izeneko bat, euskal kulturaren kontrako beste operazio bat zan, eta, gerora egunkarian erabiliko dituzten arma guztiak erabili zituzten, hau da, hauek etaren morroiak dia, etaren txontxongiloa dia, eta hauek etaren zerbitzura eta esaneko daude. Ide hori, han ikusten da, eta hori egunkariaren kontra erabiliko dute erabatez. Orduan, nolapait, Juan-Marik saiatzen da pixkat hori ikustarazten. Hori nola bai operazio hortan, eta egunkariaren kasuan batez ere egiten duena da hartu aipamen asko jasotzen ditu atal hauetan. Liburu osoa dago aipamen josita, baina atal hauetan bereziki egiten dituna da akusazioak zer nolako dokumentuak erabili zituen eta zer nolako ideiak erabili zituen kontra egiteko. Edo, momentu batean, epaiketako garaian, bai epaimaiburuak eta fiskalak, aldeko jarri zianean, zer nolako argumentazio erabili duten erakusten digu. Orduan, pixka batez ere, idei horietan oinarritu nahi izan du itxieraren inguruko kapitulu hori. Eta 6. kapitulua berriz, egiten duena da, hain zuzen ere, sakondu dena eta da ideia horren inguruan, ideia horren atzean dagoen guztian. Eta horrek,
euskalgintzan eta euskal kulturgintzan zer nolako eragina izan duen eta izan zezakeen baldin eta egunkariarena aurrera egin atera izan bazan, eta egunkaria itxi ondoren berri itxi izan bazuten, eta denak kartzelan bukatu izan bazuten. Eta horrela iriste gara pixkat liburuaren bukaerako bi kapituluetara. Eta azkeneko bi kapituluak beste tono bateko kapituluak dira. Alde batetik, 7. kapituluan, Juan Marik egiten duena da, berak bidelagun izan zituen eta bera aurretik hil zirenak ekartzen ditu gogora, behintzat oso hurbileko izan zituenak egunkariaren prozesu horretan, Carlos Santamaria, Martin Ugalde, Joseba Jaka, Jose Mizu Malabe, pixkat, hoien gaineko, bakoitzai eskaintzen dio kapitulu ez oso luzea, baina pixkat eskaintzen dio zer izan zian, eta pixkat nola gogoratzen dituen berak. Eta azkeneko kapitulua da osorik eskerrak emateko. Eskerrak emateko hasierako idea berari eutxita. Eskerrak emateko euskal gizarteari. Eskerrak emateko euskal herriari, euskal gizarteak egin zuelako posible egunkaria. Eta gero, hor ez bakarrik 2003an egunkaria sortzea posible egin zutelako, baizik eta eutxi egin zietelako proiektu horri, eutxi egin zitzaiolako proiektu horri, naiz eta kontrako indarrak egon, eta era berean, 2003an, egunkaria itxi zutenean, indar horri berriro berreskuratu zalako, eta indar guzti horrek, gizarte indar horrek, egin zuelako posible handik 4 hilabetera berria martxan jartzea, eta gaur egun berria zutik eta bizirik izan dezagun. Orduan, pixkat, guzti horren gaineko gogo eta hartu, eta berriro, nolabait, indartzen du, azkeneko kapitulu honetan, eta esker emate kapitulu bihurtzen da. Eta hau da, pixkat, gainetik azalduta, liburuen topatuko duzuena. Egunkariaren ibilbidea kontatzen zaigu. Baina oso modu personalean kontatzen zaigu, hori ere egia da. Osea, beak hasieran esan du hau saio bat bezala egingo duela eta bere ikuspegitik kontatuko duela, eta horrela egiten du. Eta behin eta berriz egiten ditu gogoetak kontatzen ari danaren gainean. Orduan, kontaera hori bere gogoetakin aberastuta dago nolabait liburuan. Nei liburua baliagarri egin zait, liburuak ikasteko aukera eman dit. Lehen esan dizuen bezala gauza asko, ezagutzen ez nituenak bideatzeko, eta uste zuek ere topatuko dituzuela hainbat gauza berriak izango zaizkizuenak neurri gundi batean. Horretaz aparte, uste liburu honek balio dezakela euskalgintzan eta euskal kulturgintzan berriro ere animoak indartzeko. Uste, animo falta handixamarrarekin bagabiltzala azkenek urte hauetan, eta uste, badala berriro garaia konturatzeko euskal gizarteak baduela indarra, hebendikateatzeko, eta baduela indarra proiektu berriak martxan jartzeko, baduela indarra honi buelta emateko baldin eta sinisten baldin badu bere buruan. Eta pixkat, iruditzen zait, liburu honetan neurri batean mezu hori ematen zaigula. Agian nik atean nahi izan dut ondori hori. Pasartetxo bat irakurriko izuet bukatzeko, Juan Mariren sarreratik hartu hau ere. Esan dut parte izan nintzela, eta argitu nahi dut, ni beste bat gehiago izan nintzela, beste askorekin batera. Liburuan zehar ikusiko duzun bezala, askoren parte hartzeak egin zuen posible egunkaria, eta geroago berria, haren jarraipena. Ez da nire asmoa ez dagokidan protagonismoa hartzea. Ez nuke neurriz gaineko lekua hartu nahi, herri honena izan den eta den proiektu eder horretan eta lortuko ahal nuen. Bakarrik espero dut nire ikuspegiak lagunduko duela proiektua hobeto ulertzen. Juan Marik atentzioa egunkarian jarri nahi du, ez du Juan Marik jarri nahi atentzioa Torraldeiren gal. Nahi du egunkaria ezagutu dadin, liburu honen bidez, eta ez horren beste Torrealdai, eta uste, hori ere kontuan hartzekoa dela. Eta hau da pixkat liburu kontatzen duena. Nik bukatzeko goizean ere prensaren aurrean esan dut, eta esan nahiko nuke eskerrak eman nizkiek etxekoei, familiari, urte tardi luze honetan, eman diaten laguntza eta babesagatik. Juan Mari konfiantza handia egin zian lan hau nire esku ustean, eta familiaren gandik konfiantza bera jaso dut,
errestasun guztiak, artxiboa, Juanmarik egunkariaren gainean zuen artxibo guztia konsultatzeko eta behar nunean erabiltzeko, eta eskuzabal jokatu dute zalantzak izan ditu denean argitzeko, eta, bueno, eskertzekoa da, horrelako tamainako lana eskuartean duzunean. Eta horixe da, oraingoz kontatzeko naukena. Eskerrik asko, Juanmari. Bueno, galdera erantzunen txanda zabalduko dugu. Nahi duzuenean galdetu, mikrofonerik badakau? Bai. Ezta? Vale. Eta hitz emango izuegu. Bitartean nik badazkat galdera batzuk, ondoaina etorri eta berriro kazetari aritzeko gogua berpiztu zait, eta egingo dizkiot nik ere galdera batzuk, baina inor hasi nahiko balu, hitz emango nizueke. Bueno, ni hasiko naiz, eta gero animatuko zarete. Esan duzu, Juanmarik Torraldak nahi zuela atentzioa egunkarian jarrita ez bere burua, baina nik aurreneko galdera bere perfilei buruz edo. Egingo dizut, ni akordatzen naiz egunkaria sortzeko garai hartan gure aurreneko hautagaia zuzendari izateko Juanmari Torralda izela. Baina, nik jakin nueneako gure lehenengo hautagaia Juanmari Torralda izela, banekin ezezko eman zuela ere. Bazegoela gurekin proiektuan, baina egunkariko zuzendari izateari ez zula ikusten, eta jakinen erabakita zeukatela, jakinen jarraituko zuela, eta jakinetik bestera batea lagunduko zutela. Baina bera zan, gure liburuan ere kontatzen du, berak daukan zerrenda batian ere, Txema Uzmendik eman zion zerrenda batian ere, Juanmari bera zegoela lehenengoa. Eta liburuaren anekdota polita kontatzen du, lehengo udara hasieran, uztailean hemen egindako jardunaldietan ere kontatu nun, baina berriro kontatuko dut, badulako grazia. Ze Juanmarik berak graziakin kontatzen du nola proposatu zioten hori, argiakoa joan zitzaizkio, Bazkai bateako plana egin zuten, Bazkai bilera bat, Jose Mizumalabe, Josu Landa eta Iñaki Uria joan ziren, proposatzera batetik egunkaria sortzeneko proiektuan sartzedin eta bultzatzedin, eta jarraian zuzendaria izan zedin. Eta Juanmari kontatzen du, Josu Landak Bazkaiaren bukaeran esan zeiola, iaiz gure amatino. Garai hartan goguan izango duzue, beste ekimen bat ere bazala martxan, eta horren bultzagileen artean edo defendatzaren artean amatino zegoela, eta zuzendari izan, eta bintzat gure zuzendari izan bertzula esateko, burutazio hori izan zuen Josu Landak, eta Juanmarik oso goguan duela oraindik kontatzen du liburuan. Zure ustez, hain liburua lantzen eta orduko historiak, Juanmariren lana izan zuen funtzioa eta kontuan hartuta, zergatik iruditzen zaizu, ados balin bazaude zu ere, zeukala perfil egokia gure zuzendaria izateko. Zergatik nahi genuen guk hori? Bueno, segurazki bi elementu daude ez. Garrantzi gutxienekoa, igual aurrenekoa, bere gaitasun profesionala. Ez dezen nahi, garrantzik ez duenik, baina kasu honetan, uste, bigarren mailakoa zela. Juanmari jakinen zegoen ordurako, baina aurretik, anaitasunako zuzendari izana zen. Beraz, bazetorren ibilbide bat bazuen, eta bazuen gaitasun profesionala horretarako. Baina nik uste, erantzuna, zuk hasieran aipatzen zenuen argazkian dagoela. Oda, Juanmarik lotzen zituen alde batetik, Martin Ugalde eta belaunaldiarek eta munduarek ekartzezakena, eta beste alde batetik argiak eta garaiko euskalgintzaren mugimenduak ekartzezakena. Juanmari biekin ondo moldatzezakena, eta Juanmari zen ziteken persona egoki bat, horiek denak ustartzeko, baina eraberean baita erakundeen aurrean ere, eta EAJaren aurrean ere, horregatik EAJatik ere behin eta berriz esaten diote, ilastozkoa iz horretan, ez? Erabiliengo haute. Horrek guztiak egitezula, ematezuela irudi bat, segureski importantea zana momentu horretan, dudarik gabe horrek egitezula oso baleko Juanmari zuzendari izateko.
Beak hasieratik oso argi dauka ezetz, eta hasieratik esaten du ezetz, eta eusten dio, ez, bukara arte baina. Bai, lehen aipatu dudan eta orain aipatu duzune obsesio horretan, pixkat bi partez zeuzkan, ez? Bat, obsesioa zeukan garbi usteko proiektua esaten genduen hori zala, esateko, independentia zala, ez ginela inoren menpeko, pixkat proiektuare buruz, baina baita ere liburuan ere nabaritzen zaio, eta bea ezautze gendunok ere ikusten genion, beak betezun paperari buruzko eta bere inguruko betezuten paper pertsonalei buruzko kezka ere bai, ez? Osea, benetan ari ginen erabakitzen eta gure artean joku garbila egontzen, hori ere liburuan behin baino gehietan esaten du, berekin erabakigunetan egon zirenekiko eta ez errezeloik ere ez dula. Ez, zuk ere ikusi ezu, obsesio hori eta bai proiektuaren independentziari buruz garbi utzi behar hori eta bere paper pertsonalai buruz ere egia horiek esan behar hori. Bai, nik uste dut nabarmena dela liburuan zehar, eta ulertzeko ere bai. Usted, segurezki Juan Marik eta beste askok, Juan Mariren liburua hitz egiten egia eta Juan Marik zentratuko gea, baina hori bizi zutela, sorreratik, egunkaria sortzenetik bizi izan zuten hori, ez? Behin eta berriz esaten zioten, ez eta lezuek erabakiak hartzen dituztera, beste batzuk aidiala erabakiak hartzen zuen partez, eta zuek horiek ejekutatu besteik ez dituzule egiten. Orduan, hori, bereientzat gogorra izan behar eguna junde, eguna etorri hori bizitzea. Baina ja, 2003an, hortan oinarrituta, egunkaria itxi, zu etxilotu, torturatu eta kartzelatu egiten zaituztenean, karo, eske, ja, zure izena ez da bakarrik batzuk esatun duten horretan. Juan Marik, aipatzen du uste liburuan, bestela askotan aipatu zuen, Juan Marik, hain zuzen ere, 80ean egunkariko zuzendari ez izateko arrazoietako bat, behar ematen duna da, behar momentu hortan tesi egiten naizala, eta Madrilen ematen zitula ordu asko artxiboetan lanean, eta bar, ez? Eta behar aipatzen zuen, lagunak zituen, 2003tik aurrea ez du jakin izan ezer haien gandik. Orduan, Juan Marik askotan zaten, ze irudirekin gehatuko zian haiek? Nere ze irudirekin gehatu dia? Google zabaltzen baldin badute, badakigu ze irudirekin gehatu dian. Orduan, uste, egunkerien prozesu guztian izandako hori, nolabait, oendik zama handiagotzen dela 2003an, eta gehatu zitzaiola, Juan Mariri hori bukara arte. Eta liburuan, indar egiten du horretan. Gero, bere bizipen pertsonalen aldetik ere, ni orain liburua irakurtzean konturatu naiz. Hortaz gehiago eta ez hainbeste bere garaian, gu ez bezala, gazteagoak ginenok edo ez bezala, Juan Mari Torrealdai mugitu zela egunkaria sortzen eta instituzioen hasiera hartan gatazka horretan nolabait konfort eremu batetik kanpo aurrez aurre zituen horiek duela gutxi arte lagunak zitulako edo oso gertukoak zitulako ez da Luis Mari Mandrés, Mari Carmen Garmendia, Joseba Arregi Bera, Beloki ez, oianak bere lagunak izan zian, batzu jakineko kide, baina beti oso hurbileko eta horiek guztiekin eukizun beak eta egunkaria sortzeneko oro, burukatu beharra, eta diplomazia lanean lehen erroan zeudenak, Martino Galde, Torrealdai, Josemi Zumalabe, Txema Uzmendi, ez? Hori ere, zerbait ikusten da, ez? Bere kontakizunean gogorra izan zela hori, eta alde horretatik pasarte batzuk kontatzean ere badu gogortasun bat, ez? Tonuan ere, ez da gitorrek harritu zen. Badu, eta arrazoi duzu, nik ere egia esan, lehenengo aldiz irakurri nuen hori, entzuna banion, lehen azkeneko urteetan askotan hitz egin izan dugunez, horrelako gauzak entzunak bai Juan Mariri, baina gero egia esan irakurtzen duzunean, kontuatzea asko afektatzen ziola. Eta egia da, azkenean zure laguna dia, eta zure lagun horiek dia, nolabait, zu jartzen ari dianak momentu honetan, ez tegiz paperetan zaudela, eta ez tegiz egin dezula, ez orduan, bai, eragin zion, asko eragin zion, eta ikusten da liburuan. Alde hortatik, Juan Mari oso gardena da liburu honetan, iruditzen zait. Beak bizitutakoa,
honeako eta txarrerako kontatzen du, bueno, pues, bizi bezala, ez, edo sentitu bezala bintzat momentu egiten. Venga, bigarren leio bat zabalduko dugu, jendearen galderetako. Inor animatzen alda. Beste galdera pare bat egingo dizkiot, ez askoz gehiago. Liburuak badu, ez, gogorretik, ez, kontakizunak ere, bueno, azkenean badakio, itxierarekin bukatzen da, eta itxieraren gainean asko idazten du, eta bar. Baina, bueno, baditu kapitulu baikorrak, tono baikorra nagusitzen dian kapituluak, batez ere egunkariaren helduaroari edo garapen urte horiek, ez? Satisfazioekin kontatzen du aurrenengo akordiora nola iritsi zian, eta aurrenengo akordio horretara iristeko Joseba Erregi gogoz kontra mai horretara eramateko konspirazioa nola izan Roque Retolazaren, Lismai Retolazaren etxian eta bar, eta gero badaude, behin akordio hori sinatu ondorengo urteetan, egunkariaren garapen urte batzuk, 2000 urtea, 2003 arte, egunkari puska bat egitea ere txiki, eta hor, arrotasuna handia sumatzen zaio, ez? Arrotasuna egunkariak lortu zuenagatik, eta baitare bereziki moduagatik, ez? Baita, 80ko espirituari eutziz, lortu zulako egunkariak sinesgarritasuna, eta sinesgarritasun horretan oinarrituta akordioa lortu, eta hortik garatu zalako, ez? Baina nahi motxa egin zait, tarte hori, ez dakit, hala ikusi zen zu. Bai, lehen esatek noen bezala ez, igual oso detailatuta dago lehenengo hitzarmenera bitartekoa, Joseba Erregik lehenengo hitzarmena egiten da bitartekoa, eta horretan segureski bi elementu daude, igual garaia eta gaiaren gogortasunak behartu zuen Juan Mari bera ere, igual apunteak xeago hartzea garaia hortara, eta orain izan du aukera gehiago hortaz idazteko bukaeran. Eta, gero besteak, igual denborak ere ez dio eman, nahiko zuen guztia idazteko, ez? Baina nik esango nuke, azkenian itxier arte oso baikorra da liburua. Esaten du, joder, hau lortu genuen. Arrotasun horretatik esaten hau dena egin genuen. Abiatu ginean zerotik, abiatu ginean momentu batean non jendeak zalantzan jartzen zuen irakurlerik zegoen. Baina ez irakurlerik zegoen, jendeak zalantzan jartzen kazetarik zegoen egunkari bat egin alizateko egunero. Hortik abiatu eta iritsi ginean onaino, ez? 2003an egunkari egunkortu bat, sendotu bat, euskal gizartean onarpena zuena, eta hori arrotasunez kontatzen da. Prozesu guztien izan dago gora beherak eta ez da gizar, baina arrotasunez kontatzen da. Eta uste, arro kontatzeko modukoa dala gaina, ez dut uste kontrakoa izango litzak erraroa. Berak esan zuen, Juan Mari Torraldei berak esan zuen, sarreran esaten du, ez dela historia orokorra eta ofiziala, dela bere ikuspegia, egunkariaren historia bere ikuspegitik kontatua, eta nolabait beste ikuspegi batzuk ere beharko diala, historia osatzen joateko, ez? Gogoeta bat honen harira, eta da, nik uste dut, egunkariaren sorrerari buruzko gure kontakizunean, badakaula distortzio bat sortzen digun faktore bat, ez? Eta da, sorrera kontatu behar dugu itxieraren ondoren, ez? Eta itxierak nolabait, akusazio jakin baten tan oinarrituta etorri zitzaigun itxiera hori, eta eta ezkerra abertzalearen menpeko egunkari bat ginela, ez? Orduan, horrei aurre egiteko, gure kontakizunean nabarmendu ditugu, etengabe, ezkerra abertzalearekiko loturetatik urruntzen gaituzten argudioak, ez? Nolabait, esateko hori gezurra zala, ez? Hala baitzan. Baina horrek eraman gaitu nire ustez, egunkariaren sorrera kontatzera behar beste errekonozitu gabe
Ezker Abertzaleak bai eman zigun babesa, ez? Egunkariaren aurre historian eta egunkariaren hasiera horretan, bueno, babesa eman ziguten banakuak, kolore guztietakoak izan zian, kolore politiko guztietakoak, eta hoi edanen babesi gabe ezin izango bendun iritsi ginen lekuraino iritsi, ezin izango bendun aurrera egin, baina egia da sektore politiko esanguratsuenen artean, 1980ko hartan, Ezker Abertzalea bakarrik eman zigula babes erabatekoa, eta egunkaria sortzen kanpainak eukizun arrakasta eukitzeko horrek bereziko garrantzia eukizun, da gero egineko errotatiban botatzeko lortu genitun baldintzak lortzeko ere garrantzitsua izan zen, ez? Orduan, iruditzen zait denborarekin, ikuspegi hori ere gehitu beharko geniokeela gure kontakizunari eta itxieraren eraginagatik eta hori pixka bat bazterrea utzi degula, nolabait hortara eraman gaitulako baita ere zera egoera judizial batek eta zera batzuk akusazio horiek atzian zeukatenak, ez? Ez dakit, zer iritzi zaizun? Bai, bat egiten dut irakurketa horrekin, A ber, uste denontzat begi bistakoa dela. 80ko egoera hartan, EAJak kontrako jarrera hartu zuen bezala, Ezker Abertzalea kontrako jarrera hartu zen, gaur ez ginen hemen egon kontaz hitz egiten. Hau da, polo guztiak, bi polo abertzaleak euskarazko egunkari baten kontrako jarrera bat izan bazuten bakoitza bere arrazoiekin, ezinezko izako zen. Euskal gizarte mugimendu oso bat antolatzea horren inguruan. Orduan, bintzat alde baten, parte baten aldekoa beharrezkoa izan zen, nolabait horrekin aurrera egin ahal izateko. Nik bat egiten dut ze horrekin. Eta egia da, seguraski, esaten zen bezala, itxiera gertatu zen bezala, gertatuta, horrek, nolabait, eskutatu egin du parte hori, edo ez zaio begiratzen behar bezala kontaketa horri. Berriro zuena da hitza. Ja, ez dakat galdera gehiago. Galderak edo gogoetak. Oen arte esan dagoaz. Azken gogoeta bat nik egingoet. Hitzaurrean ere sartu nuen da. Lehengo uztailean ere esan nuen zerbait hemen. 11 ezaugarriak ez ditugu aipatu. Egunkariaren 11 ezaugarriak eta liburuan asko agertzen dira eta nik asko identifikatzen ditute Juan Mari Torrealdairen ibilbideekin. Naiz eta, paradogikoki, bea egunkaria sortzenea iritsi zenerako 11 ezaugarriak formulatuta zeuden. Beste batzuk formulatutakoak izan ziren eta horiek bazeudela iritsi zen Juan Mari 1989ko bukaeran egunkaria sortzenera, ez? Baina aurrena egin dizudan galderakin lotuz, zergatik Juan Marik zekan perfil, zergatik nahi genduen Juan Mari gurekin, eta ez iruditzen zait 11 ezaugarri egin ere lotzen dela, begiratzen badiogu bere aurreko trajektoriari ere, eta 11 ezaugarriak pixka bat ekarri ezkero, laburbildu ezkero igual, nire ustez arratzak dian lauetara, nazio ikuspegia, herri ekimena, independentzia, eta zein zan bestia? Euskara. Hori da, euskaltzaletasuna. Begiratzen badiogu Juan Mari Torrealdai, jakin taldean eta aurretik egin zuen ibilbideai, gero konturatzea, bateu 11 ezaugarriak, justu neurrira egindako traje bat zirela, jakinek nazio ikuspegia, kulturaren autonomia eta independentzia, euskaltzaletasuna, hori dana, nolabait berekin zekartzala, ez? Bai. Osea, beha kontatzen du, beha iritsi aurretik idatzita zaudela, baina hori jakin gabe, esan zen ezaken, hau agian Juan Marik edo jakin taldean idatzitako oinarriak izan zitzezken, inongo zei gabe, zalantzari gabe. Osondo, ordu bete joan zaigu,
ez daukagu gehiago luzatu beharrik, inork galderarik ez badaka, hementxe utziko dugu, eta eskerrik asko, etortzea. Eskerrik asko.